Mekoraldeko ikasleak gara, eta guk Mekoraldeko bisitaren genuena kontatuko dugu. Orain, bisitaren hasierak kontatuko dugu. Araztegia ailegatu ginen, ate berde ilun zaharro ziren. Gero, araztegia sartu ginen, ate aldapa bat igo nuen. Eta han bi neska ikusi nuen, Eli eta Aiana. Araztegian gauza asko ikusi ginen, Eli eta Aialakin. Aialanen taldea araztegiko lehenengo zatira joan zen, eta Elien taldea kontrol gelara. Eta orain, Aimar eta Carlos azalpena eta taldekatzea azalduko dute. Kaixo, egunon. Guk orain azaldu behar dugu taldekatzea eta aurkezpena. Lehenengo bi neska ezagutu ginen. Bide bat etzen zen Aiala eta bestia Eli. Bi taldetan banatu ginen. 4A, 4B eta 4C batetik 10era talde baten Elikin bestia Aialarekin. Taldeak egin eta gero galdera batzuk egin zituzten. Eta erantzun behar nuen. Pixkat esplikau zuten. Atxeguan nola Bergaratik Araztegira joaten da ura, eta Osintxutik bebai. Bergaratik bakarrik joaten da, eta Osintxutik motobomba batekin gora doa. Eta orain, Junetxuz eta Noakin kontrologela zenduko. Kaixo, guk orain kontrolgela azalduko dugu. Lehenengo kontrolgelara sartu ginenean neska azaltzen hasi zen araztegiak nola kontrolatzen zuten. Ordenagailu bat zegoen esaten zuela segunduka 35 litro ur sartzen zirela araztegian. Lehenengo pala bat zegoen ez zuela lagatzen pasatzen hondakin handiei. Geroko epeak eta hondarrak nola kentzen diren azaldu zigun. Horren ondoren, tratamendu biologikoa eta loien tratamendua azaldu zigun. Gero, biogasa adierazi zigun. Ia ura garbi zegoen, orduan errekara bota zuten. Eta orain, hondakin handia kontatuko dute. Kaixo, egunon, hondakin handia azalduko dugu. Lehengo, hondakin handia kentzen dira. Ursekina putzu batera eramaten da. Han zare bat dago, gora eta bera egiten duena. Plastikoak, zatiak kentzen dira eta ez dira handik pasatzen. Ura putzuetatik beste altuera batera eramaten da. Motobombak egiten dutena ura beste altuera batera eramaten du. Hori nahi du esan ura gainazalean garatzen da eta zikintasunak azpian geratzen dira. Hala ere bai, hondakin txikiak kentzen du. Zortzen diren zikintasunak kontenedore batera botatzen dira. Eta orain,
Rakit eta Eneko tratamendu fisikoa kontatuko dute. Tratamendu fisikoa zer gertatzen den azalduko dizuegu. Tratamendu fisikoan ikusi genuena olioa gainazalera igotzen zen. Eta ura baino gehiago pixatzen zuten zikintoiak behera joaten ziren, adibidez. Handara, loiak, lokatza, eta han pala bat zegoen. Martxan. Pala horrek ez zegoela martxan ematen zuen. Buelta bat ordu erdi tardatzen zuen. Gero makina batzuetan ematen zuten ura eta hondakin ertainak kentzen ziren. Hodi batzuen bidez beste makina batera eramaten zuten ura. Hondarrak eta koipeak makina baten bidez separatu egin ziren. Ondoren eta koipe hondarrak hodi batzuen bidez hori urrengo makina batera joaten zen. Eta orain tratamendu biologikoa azalduko dut. Tratamendu biologikoa. Kaixo, guk tratamendu biologikoa azalduko dizuegu. Tratamendu biologikoan lehenengo kentzen dena mikroorganismoak dira. Ura piztina batera eramaten da. Hor oxigenarekin nahazten da. Urak ekartzen dituen bakteriak oxigenoarekin hor geratzen dira eta mikroorganismoak jaten hasten dira. Jaten kapa arraro bat sortzen dute. Ura bigarren dekantagailura eramaten da. Bigarren dekantagailua gravitatearen bidez loiak behera geratzen dira eta ur garbiak gainazalean geratzen da. Loiak hodien bidez loien digestorera eramaten dira. Eta hau tratamendu biologikoa da. Eta orain loien tratamendua esplikau azalduko dute. Kaixo, guk loien tratamendua kontatuko duzu. Kaixo, Bilon, loien tratamendua. Tratamendu fizikotik datuzten loiak lodigailura eramaten dira. Gravitatearen bidez ura gainazalean geratzen da, eta loiak beherantz joaten dira. Tratamendu biologikotik datuzten loiak lodigailura eramaten dira. Azpitik airea sartzen zaio, eta loiak flotatu egiten dute. Bi loi motak nahaztu egiten dira, eta loien digestorera eramaten dira. Gutxi gora bera, han, 20 egun inguru egoten dira. 20 egun egon da gero, han gazak sortzen dira. Eta loiak tratatzen dira. Gaz mota batzuk hauek dira. Metanoa, karbono dioksidoa. Loien digestora gure triparen antzerakoa da. Guk baba jaten ditugunean, gazak sortzen zaizki. Eta han, berdina rotatzen da. Eta loien digestorean sortutako gazak araztegian erabiltzen dira energia edukitzen. Makinak martxan jartzen da. Eta loi batzuk zabortegira aldatzen dira. Eta hau da loien tratamenduko azalpena eta orain elkarrizketa bat egingo dute.
Kaixo, guk Ane eta Alasne gara eta 4. mailako 2 pertsonei hartu diegu galdera batzuk egiteko. Nola deitzen da Alastegia? Alastegia hondakin uren Alastegia deitzen da. Zer kentzen dioten urari? Urari hondakinak kentzen dio. Zer egiten dute hondakinekin? Zabortegira bota. Orain dela 10 urte nola zegoen ura? Orain dela 10 urte ura oso zikina zegoen. Lehengoeluan ura kolorez aldatzen da? Ez, erratxikoren Alastegiak da. Nola deitzen ziren hanberenak? Hanberenak Eli eta Aiala deitzen ziren. Nola deitzen da gola hori? Biogasa deitzen da. Zer eman ziguten bukaeran? Motxila bat eman ziguten. Eta orain eguraldia azalduko dizuegu. Eguraldia. Kaixo egunon. Gaur Mekorraldeko asteleheneko eguraldia kontatuko dizuegu. Mekorraldera bidean iparraldeko haizea zituen. Mekorraldera heldu ginenean haizea areagotu egin zen. Gutxienez 6 gradutik 17 gradura ibili zen. Haize bolada finak ibili ziren eta geroago lainoak atera ziren. Eta horrelakoa izan zen Mekorralden asteleheneko eguraldia. Eta orain, bukaera kontatuko dizuegu. Kaixo egunon, orain bisitaren amaiera kontatuko dizuegu. Dena ikusita gero berriro sarrerara heldu ginen. Han 15 minutu geratu ginen gutxi gora behera. 7 minutu eta gero motxila bat eman ziguten bakoitzaren. Motxilak eman zigutenean asko postu ginen. Batzuk gauza sartu zituzten. Batzuk txaketak ere sartu zituzten. Gero adea zabaldu zituzten. Eta kanpoan 10-etakoa jan genuen. Plastikoak motxilan sartu genuen. Eskolara joaten hasi ginenean, 2 bizikleta pasatu ziren, eta dena pastelera bastartu ginen. Han harri handi batzuk zeuden eta zakarrontziak ere zeuden. Han plastikoak ere bota genituen. Eskolara baino pixka aldenago iturri bat zegoen eta ura eran genuen. 12 litarako eskolara heldu